Elite globalista bioz gogorrek eta nazioarteko kapital desleialak ondatu duten mundu zikin honetan, gazte talde bat izango da itxaropen bakarra bueltatzeko duintasuna mendebaldeko zibilizazioari. Haiek dira The Capital Warriors! Eskamutin hauek hezkuntza bikaina jaso dute Barakaldo LHII institutuan, administrazio eta finantzak entzute handiko goi mailako zikloan, irakasle kualifikatuenekin. Formatzaile, zorrotzeik. The Capital Warriors taldeak bere enpresa jarduera Hegaldi Kirolak SL enpresan garatzen du. Erakunde gaztea, dinamikoa eta nazioarteko proiekzioarekin. Hegaldi Kirolak SL liderra da kirol materialaren merkaturatzean. Bere prezioak erakargarriak dira. Beti, bezerorik zorrotzenen beharrak asetzeko nahi. Capital Warriors taldearen ekintzak idatzen dituzten oinarrizko hiru zutabeak hauek dira. Etengabeko lana, ezagutza eta ohorea. Gaizkiaren aurka borrokatzeko elite talde bat da. Zuntzipen kiribilean hil zorian dagoen gizarte somatizatuari konfidantza itzultzen saiatzen dira haiek. Gure askatasunak mugatzen dituzten boterearen indar ilunen aurkako bere gurutxada dramatikoan, The Capital Warriors taldeak teknologiarik aurreratuenak eta programarik berrienak erabiliko ditu nazioarteko ekonomia dinamizatzeko. Bere enpresa jarduera bikainean, The Capital Warriors taldeak enpresaren sail desberdinen jarduerak ezartzen ditu primeran. Hornitzaileei erosketak, bezeroi salmentak, kontabilitate zorrotza, giza baliabideen kudeaketa argia eta marketing teknikarik erakargarrienen menperatzea. Gure familien kontsumoa eta ongizatea, enplegua eta inbertsioa enpresen etekinetan oinarritzen dira. Horregatik, gazte hauek bilatzen dute gehienezko mozkina konplexurik gabe. Neska-mutil hauek gizarte arrakastatsuak gidatzen dituen ziklo ekonomikoaren babesleak dira. The Capital Warriors taldea matxinatu egiten da gure gizarteak duen utxikeria eta menderatze giroaren aurrean. Neska-mutil hauek helbururik ederrenak lortzen saiatzen diren errebeldeak dira. Haiek dira gure itxaropen bakarra zalantzasko etorkizun honen aurrean. The Capital Warriors!